neska sentibera da Kristina eta adeitasunez begiratuko dion mutilaren bila dabil. Gaurko menuan izaeraren edertasunari erreparatzen badakiten sukaldariak bildu ditugu. Aritz, begi politza aska, ta pertsona baikorra da, hori gustatzen zait. Harreman berri eta egonkorra eraikitzeko gosez etorri da Aritz. Neska, kirolariak eta euskaldunak gustatzen zaizkit. Iker, gauza unak transmititzen zaizkit, argazkian eba irribarrez, ezagutuko eta berzemuz. Ikerri, jakiminak zoratzen dituen neskak gustatzen zaizkio. Ligatzen erakutsiko didan neska baten bilen ator. Beinat, honek dotoria ematen dugu eta modelo antzadaka. Eta Beinatek komplikaziorik gabeko harremana hasi nahiko luke. Ideiak argi dituen neskak ezagutu nahi dut. Suak piztean aireratuko dira tximeletak sabelean. Opa, kaixo. Kaixo. Beinat. Kristina naiz. Zemoz. Ondo eta zu? Ondo, ze lehenengo aldia telebistan. Bai, lehenengo aldia. Pa, ni ere bai, lasa. Bai. Ez que nago kristo nervioso, baina bueno. Lasa. Eta ze turri zea bila? Pues, basicamente, turri naiz, zu konkistatzea, platera, zu kaldatzen. Gauzak hor argi ditu eta hori guztabu egin zaitu. Uste dute zu kaldatuko dugana guztatuko dut zaitzula. Bale. Espero dute ze jartzea arrainik eta, zaiz, ze ba, ez dut oso ondo kontrolatzen arrainak eta hola. Lasai, arraina ze guztatzen. Hau, pa, oso ondo, primera. Beinat naiz, 27 urte ditut eta Irungo Brasildarra naiz. Oso pertsona kanporakoia eta barregarria naiz. Gertatzen dena, gertatzen dela, baikorra eta lotzarik ez duten hoietakoa. Neska, arraroengan fijatzen naiz. Baino denak gustatzen zaizkit. Jaioa bakarik Brasilen, eta etorri nintzen bi urtekin, eta gero jago naiz Irunen, ustalaritzen egiten den lan. Hau, kaixo. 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 Kristina naiz. Zer moduz? Ondo, eta zu? Oso ondo. Zaiten dut zemen, pues? Ba, esperientzia probatzia. Eta guztora? Bai. Bueno, Aritz naiz, 25 dauzkat, Donostiarra. Oso kirolaria naiz, eta, bueno, kirolaria etxea. Nahi eti izan. Bueno, ba... Pereza emate egitaz. Bueno, lasai, kiroleko planak egin ditzazke gorduan aurrera barrik ez dugu bat horregatik. Bale, oso ondo. Bueno, Aritz, nahi desunean, jongo gera gimnazia kirola egitea. Etorri naiz, ba, esperientzia bezala, a ber, zo zer seria bilatzen dudan, ze hori izango zan gustatu gulitzakena, eta, bueno, ba, a ber... Zuzea de relaziones serias. Bai, hori gehienetan bai, saiatzen nahi zolako izatea. Nire bai. Asi que, hori orduan, orduan arlo hortan ondo gabiltza. Aritz naiz, 25 urte dauzkat eta Donostitik nator. Oso pertsona gardena eta zuzena naiz. Oso aktiboa eta maite dudan jendearekin oso detailista. Maitasuna betirako izan daitekeela uste dut. Eta harreman serio bat izatea gustatuko litzaidake. Hori, ba, ber zer modu sokalatzen duan, hortan pixkatara zegoi daukat. Ze, nik termomisara biltzen dut gehiena sokalatzeko, baina bueno. Lasa, nik ez den sokalatzen etxian nera eta sokalatzen. Bale, bale. Así que... Apa, kaixo. Kaixo. Bela duzu izena? Kristina, zazu? Iker. Bale. Ba, kaixo. Aupari, mote. Aupa. Kaixo. Beinat. Kaixo. Ba. Zerra. Berdin. Eta zenbat urte dituzu? Ogeita bat. Zeuk? Ogeita zazpia. Baina, bueno, ez du ematen. Ez. Iker naz, 21 urte ditu eta ermutik nator. Oso pertsona lasaia eta bihotz honekoa naz, eta neska baxuak eta zoro gustatzen zaizkit. Aniztasuna gustatzen zait. Mota guztietako neskak ezagutzeko prest nago. Aupa! Kaixo! Kaixo! Kristina! Mesedez zuen lekuetara, Kristina etorri! Zemoz? Ondo. Ondo? Bai. Bueno, hemen mesedez. Kristina galdera egin behar dizut. Hemen jadagoeneko ohiko galdera garrantzitsua da, Kristina. Zeren bila etorri zara jateko modukora? Gauza da, ni mutila bat ezagutzeko oso exigentea nahi izta. Exigentea. Asko eskatzen duzu. Eta pixka errara, bai. Kristina naiz, zarauztara naiz, eta 27 urte dauzkat. Oso pertsona espontaneoa naiz, baina oso emozionala. Modelo irudiaren atzean, neska lotxatia eta apala. Mutila deitzuak gustatzen zaizkit. Ez ditut aguantatzen matxistak eta edukazio txarrekoak.
A ver, nik ez dut inoiz lehenengo urratza ematen. Akostumbatuta nago beti behaiek. Claro. Ta hain misizan da bos. Etortzen dira holan barra-barra, ez da? Claro, eurek ematen dute lehen pausua. Se, ondo. Hombre, misizan da, nik ebai. Iru batera, juten dira. Zuek dagoeneko lehenengo urratza emateko prez? Ni beti prez, ni beti prez. Beti prez, eh? Bai. Lehenengoa, bigarrena, eta zelik. Aldatu behar ba naiz, ni aldatzen naiz, oza, lehenengo paso emango dut, behar bada. Begira da hemen, ja, nabaritu du nik konexio moduko zerbait, eh? Bai. Bai, nik ez dakit, eh? Bai, begiratu dit. Nik ikusi dut. Iker, entzun, ba, gitasko begiratzen duzula Kristina, baina ez daukazu zeritenik, zen eri begiratzen dit. Horentxe bertan, zera. Konzentrazio guztia, sukaldean jarri behar duzue, kozinatzera etorri zaretelako. Bai. Nik jakin nahiko nuke, zergatik aukeratu duzun lehenengo plater hau. Pistaren bat edo, vale, ematekotan. Hemen ez da noikoa plater hau, iparraldian jatea, eta nik Biarritzen pratu etut onenak. Onenak, ez esan, eh? Ez. Pista izan da. Iparraldeko errezetak ezagutzen dituzue? Ez. Nikola, ez. Ikusten ditut errezetak, baina inoiz ez dute jarraitzen hori, nik egiten dut. Ah, sortzailea zara. Daukat ikasita sukaldaritza. Bai, ja. Horregatik, amiter mormiz. Kusiko, bai. Aritz, termormizakin. Ez du ezer egiterik. Hemen benetako txefan ninaz. Hau ekasi dira ja leian, eh? Hombre. Honek ontan duena, ja, eh? Donostiarra. Has visto, eh? Zer imaginatzen duzu? Oso sofistikatua. Sofistikatua. A ver. Bera bezalakoa. Hori, eh? Kristinak emandako pistarekin. Berdin geratu naz. Zein interesgarria izango den orain osagaiak ezagutzea. Vale, bai. Eskuak kutxeta, mesedez. Adi sukaldariok, 3, 2, 1, jaso kutxak. Me cago en zotz. Sofistikatua, nik ez dakit. Urdei azpikoa, odia... Nik uste nahiko rexea dela, egitzo zerek naitekela, gero ya ondo ateratzea... Sandwich bezala. Sandwich bat ezin daiz. Sandwich bat errezegia da zuretza. Bai, osea... Zer da kozinatu behar izango dutena, Kristina? Croquet Monsieur. Croquet? Frantzesa da. Croquet Monsieur. Hori. Ez dakizu zer den bez? Ez. Ba, zehazki ez. Mutilak, krop mesie. Ez dakizu zer den? Kroken mesie? Idearik ez. Erabat galduta geratu naiz. Baina, bueno, saiatuko gara egiten aldugun guztiena. Bueno, sandwich moduko bat dela baina, bexamela du. Bexamela doka. Bexamela. Eta labean sartzen da. Eta bexamela zergatik asko gustatzen zaizu bexamela? Bai, Kristina. Oroitzapenak egin mateizki zeba txikita antik, nire amak, neitan eri aizpai, kroketan salza izuzu, eta bide kroketa jan, ba, bexamela kutsa daz. Hori, bai. Ez ki kristu moxua dago. Bai. Niri bexamela, ez ki soratzen da. Ai, bexamela, eta pastela, beinate jango ez duena. Oso ondo! Bueno, lagunok, 30 minutu izango dituzue Croc Messier ondo egiteko. Saiatuko gea. A ver, saiatuko gea. Adi, 3, 2, 1, eta lapiko ez. Nileno esan deten bezala, nik ez dut inoiz nilen urratza ematen. Zuek nola egingo zen dukete nire arreta deitzeko. Oso ona. Ni saiatzen naizena da, nirekin... Ondo pasatzea, lehenengo gauza da irribarre bat ateratzea. Ikusi eta oso politxea daukazula irribarra, orduan. Eskerrek asko. Plen fitxak botatze! Bota izkio. Eta bestiok zer? Hori izan duna berak, irribar politxea daukala, así que ezagututa ondo jomitea. Hori ez du balio, kopiatu dit. Zer dekau? Baina barrakeria, da. Ari, ze, piropoa kopiatzen, gero trukean zerbait eman beharko diazu, bestela gaizki, Zi, dira pikean, Eta gero ni ez dakit ligatzen. Ez dakit. Ja, direktamente. Konseju bat emateko, edo... Hori alku bat. Hori da. Filtro hori gabe. Naturalizan, filtro hori gabe. No filter. No filter. Ni bai ez nuela espero. Utiko detallista gustatzen ezkizu. Bai. Bueno, hortan hona ez, así que... Hortan ez da baratzorik. Imprescindible. Denetan zea hona, ez? Bai, bueno. Baina ez du balio lehenengo detallista izan
eta gero dejar de serlo. Egunero, es bueno. Instantia izan behar da. Hori da. Gauzatxo bat, hauek jadakoneko besamelarekin hasi dira, bai. Eta oso agerikoa izan aurretik aio esan behar dizut. Besamela nola gustatzen zaizu, likidoa edo espeso? Ja dago sukaldaria, eh? Likidoa. Hostia! Likidotxoa, ez da. Venga. Bueno, gero arte, bere ala nama zurekin hitz egitera. Vale. Ez ari zuzar, bai. Bueno, ba, gero arte, a ver se mo... Bai, a ver se van zertu el jugo. Bueno, agur. Agur. Jatorra amaten du. Jatorra. Bai. Ta. Rifar polita duka. Oso, rifar polita. Begiak oso politxare. Bai. Begiak eta hori guztia ikusi ondoren, zertan fijatzen zaret. Gorputza. Gorputza. Ni purdian. Esan du? Bueno, argi dago, ipurdi hori polita ez diola esan, ze azkenan nengo impresio bezala ez da polita belituko, baina bueno, gero aukera bali mokat esango diat. Berari galdetu diozue, nola gustatzen zaizu besamela, likidoa! Nengo aldea da. Ez nipizkana gehiago botako nio, oke. Gauzatxo bat berarekin itzegitera, noa. Informazioa hartuko dut. Hartu! Hartuko dut, jakero emango dizue. Hori da. Bai, mesedes. Vale. Aio, botillo! Aio! Zue, nor ustez, ba, okeratuko gula gozatzea gara lehenengo impresio bezala? Impresio, ni ustez, bera. Bera. Impresioki, bai. Begira da. Adidas. Begira da, nire trukua. A ver, nik ikusiet begiratu nahuela eta begirada penetantauki dugula, baina gero ja hortikan zozer gehi aukitzea ho, ez dakit, hori gero ikusiet. Ikusiko dugu. Baina, bueno, zu parrit egin diozu, hori garantzitzen. Ni beti izan nahi zozo payaso, orduan, ez zait kostatzen. Nire kontra ez du ezer egiteik. Kaixo, Kris. Kaixo. Zer moduz? Ondo, eta zu? Oso ondo. Zurekin hitz egitera zer? Zer iruditu zaizkizu? A ver, ba, Beñat, oso majoa zan, eta emateu pertsona bat... Irekia, ez da? Ba, emateu pertsona bat oso ondo pasatzeko... Aritz, Donostiarra? Donostiarra izatea positiboa da. Bai. Fizikoki begiak polita azka. Bai. Zure prototipoa izango litzateke? Ez que altua guztatzea eskit. Baina, altuagoak guztatzea eskizu? Bai. Aia. Ermuko mutila Iker lotxatia. Lotxatia izatea... Hori gustatu zaizu. Bai, hori misterioa. Bai. Erromantikoak gustatzen zaizkizu? Bai. Haizu, bazen bazalantza dauzkasun. Bai. Ba, eta horren galdetzen baldin badizu, lehen begikolpean zein den gustatu zaizuna, ba, hori aukeratu beharko duzu horren txelartan, eh? Mugikorra honetarako daukazu, begira. Bai. Hor dauzkazu. Hau? Hau? Ez esan. Zergatik? Romantikoa dela esan du. Abai, detaileak gustatzen zaizkioela. Bale, hori esan du. Detailista izango tela. Bueno, ezakigu baina, Kristinari lehen begikolpean Aritz gustatu zaio. Bale, lehen kolpean Aritz da gehien gustatu zaitena. Zandulako romantikoa dela eta hori ba nahi gustatzen zaizki eta detailista izatea. Baina, bueno, oraindikan asko falta da eta bestiak ebai ondoro hori ditu zaizki eta así que espabilago. Ze konzentrazioa dagoen hemen, hombre. Ze moduz? Ondo da zu? Ondo. Oso ondo. Eta Kristina nola dago? Ze esan dizu? Zuetariko bat aukeratu du. Bera? Da guapo. Dauka suerte hori. Ai, baizu, baina Kristinak esan du bere erantzatu morea oso garrantzitsua dela. Zuek zer uste duzu, eh? Zein aukeratu du? Nik uste den nire aukeratu nagoela, gira esan. Ara, baina zuek etorri zarete jateko modukora... Merkatua gaizki dagoelako. Baina, zer. Baina, zer. Dago super gaizki, ose, a ber. Zer super gaizki, zer gertatu zaitu zuri? Eraman lau urte, erlazio batin, deskuidatu nun, eta beste emakume batekin enamoratu zen, eta utzi nindun. Eta gaine izan zen, urteko azkeneko egunea. Ah, bai. Bai. Urte zarregunean. Bai, tio, bai. Baina, animo. Osa, batzutan ez dira gauza kondo ateatzen. Merkatuan zer? Ze esperientzia? Bueno, a ber, nire azkeneko relazioa maiatzan bukatu zen. Maiatzan? Bai. Eta?
Ta bueno, azkenan maitasuna bukatu zen, ondo eramaten gea, baina bueno. Baina mantentzen duzu bai, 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 noiz hemen kafe bat hartzeko eta gelditzen da. Bai, bai. Ate bat isteate, ja istean isten dezu. Ez du balio, no, ikusten dut aber zen moduz. No, no, isten dezu, isten dezu. Atea itxita, baina azkenean nik uste ondo bukatu behar dira relazio guztiak eta lagun bezala bukatzen ari badugu. Baina atek bideon moduan ateak itxi behar direla, baina nik ez dut hori uste. Ateak ireki daitezkela. Lehen esan duzu zorte handirik ez duzula izan. Ez. Zer gertatzen da, ba? Frenzonean utzi ate Tinderretik. Geratu ginela Bilbon, intentzio batzuk nitun. Intentzio... Intentzioa. Vale, vale. Jateko moduko intentzioa. Vale, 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 vale. Oso ondo. Oso ondo. Intentzioa, bai, baina... Baina, berak ez. Esan zidan, lagun bezala ondo, baina... Ba, horrela ere ikasten da, ez pentsa. Bai, bai, bai. Gauzatxo bat, hemen, izketan zuekin oso ondo, baina bi minutu falta dira. Bi minutu. Bi minutu. Eta ber denbora maten didan, gratinatu egin behar dut, plateran jarri eta ber zer muzan bine denboraz. Larri, baina, bueno, uste dut emango didala pixka bat doratzeko goitikan gazta, eta bestela, ba, dagoen modun, egin goet. Kristinarekin, ondo. Baina, zuek eukiko zenukete, harreman luze bat, ala, baina, tita bat. No, poliki, baina, serio, ja, pentsatzen, serio, osea, nio goita zazpi urte ditut, orduan. Orduan, ja, pentsatu behar duzu zerbait, ja, egon korra. Bai, osea, zazpi urtekin, heldua, aurria. Nik ez dut denbora galtzen Tinderen, enea Thermomix, ez dut, nik da. Nik uste dut, bainat, gezurren tanta bilera. Kristinari gustatzeko, da. Hogei segundo. Labean sartu eta labetik atera. Osa, eta hor laga. Seguen moduan. Esamela gustatzen zaiola eta gala. Botako diogu, bai. Larri ongo naiz, baina espero dut labeak bere magia egitea eta laguntzea. Bost, lau, iru, bi, bat... Eta denbora. Txoin, plan... Ya está, bueno, utziko dizu. Venga, utziko dizu. Venga, utziko dizu. Atera. Gainera, zuzu, kaldaria eta honi abantaia eman beharko diozu. Bueno, a ver. Hombre. Peñat, ez horregatik, eh? Zukaldari asko, baino gero puntua amabarko diazu. Ez dit lagundu labeak eta gazta ez zaite gratinatu, orduan ez dakite nola geratuko den. Ez nekian zer zan krok mesi hori, labean ez da egon, ez da gratinatu. Bueno, platerak nahiko itxurona doka, egia esan da gazta goitikan puntu gona mandi zaioke, así que horrela, ondo. Eta, kameran bat politxa, eh? Estia. Zena ditu puntuak lortu ere, kamerazkan pon. Hombre, no esti. Hombre. Kristina! Kaixo! Jok mesie, iparralden! Bakizu ze falta zaidan, miren, gratinatzea. Jakitea ere azer den krok mesie hori. Ere falta zaz. Lehenengo jok mesie hau... A ber. Zuretzat da. A ver... Zuleria. A ver. Desastria. Zer, hau ez zenuen espero. Ez, osea, uste pixkat ogia tostau gehiago. Egin da, edo pixkaba frigituta, edo... Ja. Ez dut tostatu? Ez dut plantxan jarri. Pixkat duat. Dut demora eman. Gazta gustatzen zaizu? Bai, gehiena, osea, netxifla. Bueno, bale, gala, gala. Oso ondo. Ba, gustau zaize, ba. Gazta oso gozua. Bai, eh? Eda? Ondo? Apa, eh? Bueno! Zerotik amarrera, Kristina? Zei bat. Hala! Bai! Hala, urduan niko esortzi bat. Ese jente azara. No, ez dira suspenditu. Ai, eda! Daindizu du! Taposta ez dut jarri eres. Ah, ez? Seia. Seia da ongi. Kastolako nota bezala ez ongi. Ba, hori da. Primerakoa, nik uste nuen, lau bat zango zela edo bost bat. Asi que seia bat primeran. Bigarren jok mesie zuretzat da. Hori neria. Zer. Itxura... Itxura aldetik obea? Obea. Bueno, txukunagoa edo, ez? Bai. Esango genuke. Zenbat pisu jarri ditu ez? Ja, hogi gaiegi. Hogi gaiegi. Ze pena, tio. Ondo bat. Zazpi bat. Ni zazpi sortzi. Zazpi bat. Zazpi. Zazpi. Irugarren jok mesie zuretzat da.
Ara? Ah, beitu, honek bexamela goian jarri dut. Detalletxoak, bai. Garrantzitxoak dira. Bai, hori asko gustatu zaik. Platera guai. Hau, bai. Hau, bai. Ondo. Janaria zazpi eta puntua sortzi. Sortzi. Duzten, bai, etzi. Abertzera den duen. Zer nago? Hona dago. Hau, bai, jode. Hau, sortzi badak. Sortzi? Bai. Sortzi. Hau, bai, bote, ondo. Ondo, ondo. Pozik, pozik nago, nik espero nuena, baino beago, bai. Aio, esango diogu lehenengo platerari eta horren bigarrena. Nola egingo duten, ez dakite, ez dakite, ez da, ez dute jakingo bez. Joango gara? Bai. Venga. Gor remontatuko dugu. Segura, eski, saiatuko bea, saiatuko bea. Ba, bueno, irabazten dizuet begia itxita, ya, me volto. Dibe. Bigarren platera, espero dut lehengo bezala ateratzea, edo OB, OB. Bigarren plateran, zeo zer saiatuko nahiz egiten, eta puntu estra hori nire izango da. Nik espero dut aragia izatea. Kristinak argi dauka detaileak baloratzen dituela, eta alase saritu du Beñatek aurkeztutako platera. Bigarren errezetan itzorduak ere, aprobetxatu beharko dituzte. Beno zukaldariok. Kaixo, Kristina. Kaixo. Bueno, bigarren zera platera kozinatzen. Ni espero ez izatea horrelako frantseseko ezer. Ez. Ez, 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 ez. Bueno, emakume sofistikatua da. Bai. Bai, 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 primeran. Zerrekin izango da. Eta arraina, arraina lehen komentatu duzu, arraina zaizula gustatzen. Ez, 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 bat emango diegu? Nik uste denak jande zuela hori etxian, ze ba oso plato tradizionala da. Hoi asku ba, igandetan jaten zen nire amonean etxean bezta, behintzat, igandetan bai ze ba, hori tradizionala, niretzat tradizionala da. Igandero pizza. Grande and verde pizza. Pizza de kebaba. Ah, que kebab es, eh. No. Kebab beti far ondoren, tío. Kebab da beti far ondoren, da. Ah, bai. Baten dizu bizitza, eh, benetan. Kristo Mozkorra, hartzen duzu kebab. Ez ari bat ere gustatu. Bildotxa. Bildotxa. Baina ez dut uste bildotxi izango denik. Tira lagunok, ba, pistak emanda, eta hemen egin dugun espekulazioa egin ondoren, jakin dezagun osaiak zeintzuk diren. Venga, ba. Adizuk aldariok, iru, bi, bat, jaso kutsak. Opa, opa, txabal! Opa, ba, kristo nirri farrea atera zait, zeba esan dut, ba, untzia, gaina untzia gustatzen zait, eta uste prestatzeko primera nio egongo dela. Untzia, untzia. Untzia, berazek, arbi jarri duen honek. Ze, Aritz? Bueno, zeu zer ingo dago. Ua, bai, untxe ikusi dut eta enekin hundik anasi, baina, bueno, zeu zer ingo diteke. Jo, bai, baina zatituta... Hori! Zatituta erosi. Ah, hori da! Igual zatitzea... A ber, nola zatitzen dudan hau. Eta zergatik hau? Neraitak egiten du ditu etxian, eta oso oso onatatzei. Aitak. Bueno, saiatuko gara zure etena, baina bai ditzen. Hori da. A ber, nibela iristen zehaz. Baina aita konbentzitu beharko zenukete, eh? Hori da. Bueno, Kristina, zure eta bat txunditzeko txintxi bat, egin gogu termomixak. Tira, 45 minutu, hasiera emango diogu, joko honi, hau da, untxia saltzan prestatu behar duzue. Iru, bi, bat, lapikoak zutan. Zuei, ze ezaugarri gustatzen zaizuen neska bat eukitzia? Ba, neri bereziki neska romantikoa eta leiala izatea gehien bat. Hori da, gehien ditzen dira intentzioa, bueno, atentzioa neska batez. Eta, bueno, ba, hori, ni nahiko romantikoa naiz, detai asko ditut, bueno, izan dako neren neska horiekin, eta ba, hori da, gehien. Zurekin ebaina zuei izatea? Bai, hori da, oza, izan bat da pixka reziprokoa. Bueno, ba, pertsona erromantikoa naiz, eta leiala, eta, bueno, ba, modu hortan, ba, guztitu gilitzaeko olako neska bat ere eukitzea. Ni, nire, ez romantika eta oso lehiela. Zein izango zen zuretza detaile politua eta bidez? Nire mutila etxean jasotzia eta lore sorta batekin etortzia. Osa, zera oso romantika orduan. Bai. Zintortan. Lore den da den parean bizitzen naz, asike? Bai, lorea bomboiako edo ze gauza. Lore sortana, pues, ondo irutzen zait, baina uste dela topiko bat eta nik ez zait gustatzen topikoak egitea, egia esan. Ba, ni leiala izatea, beste guztia. Leiala. Bai, osea, nahi duzu egon edo ez, da, ez duzu nahi egon. Ez ba, eta ez baduzu nahi egon, esaten diazu, oie, nahi nahi dut, foi amigos, nahi nahi dut, lio. Ya está, pim pam! Barkatu. Eta nire be, feministak izatea, gustatzen zai. Ni oso... Hori oso importantia, eh? Bai. Oso, na.
Cristina, nahi duzunean, manifa batera jungo gea. Bueno, untxia badoa, edo, bueno, zuek ja satitzen hasi zarete. Bueno, untxi gora bera, zeu zer egite. Esaiozu zerbait animatzeko, ze oso erronka berezia daukate hemen untxiaren asuntuarekin. Animo, zuen gan konfiantza dakar. Hori. Bueno, saiatuko beratzu laiten untxia hobetzen hasi. Hori, hobetzen, hobetzen. Zaila izango da, baina, bueno. Saiatuko dira. Gero arte, Cris. Bueno. Gero arte, aio, aio, aio. Agur, gero arte. Venga, mutilla. Animo ez da inzaia eta zuen gan konfiatzeet. Galdera bat egin nahi dizuet, hemen lehiaketa honetan Kristina Limurtzera etorri zarete. Nork lortuko du? Bueno, balin bada Baskari gatik, nik. Igual flipau pixka bat ere izan da. Nik ez dutuzte. Nik uste nire aukeratuko nahuela. Begira da penetrantea aukidu nigan eta nik uste... Penetrantia, eh? Bai, bai, bai. Hauza zure alde txarrak ez dezule ikusi horregatik. Kristina nik uste bere fisikan fijatu dela, orduan hori izango da aukera mango dian irabazteko. Nire izaera motarekin uste irabazteko almena badeuka dela. Duan, a ber. Gauzatxo bat albizte bat doka zuretzat. Ezen. Itzordu bat dokatzen zaizula. Oibo! Oibo! Suerte, Motel! Sorte! Sorte hon. Baina, bueno, nik uste ez daukala zerritirik, así que... Hala. Sorte hon, baina ez daukazu zer eginik. Baiet, baiet, nik konfiantza daukaz. Ba, gero arte, eh? Bueno, agur. Aio, aio, aio. Bakarrik esaten diote suerte hona izatea, baina ez du ezer egiteko nire aurka duzun, un bertizaite. Ez dut uste asko ikon hori izan nahiko lotxatu ikusten dut, orduan horrek ez ditu puntuara gortuko. Nik kimika sentitu dut, oza, begira da ere, hor zeo zen abari dut. Zer moduz? Ondo, eta zu? Ondo, be. Bueno, ba, kontabia zu pixka zuretaz. Zertaz esan dezu dedikatze zehala? Ikasten harinaz, integrazion sozial. Ah, bale. Eta seksologia ikasi nahi dut. Eta zu? Lanien egon ezin molilean, baina noain modeluan lanean eta misen... Ikasi eta administraitza eta finantza. Ez ari guztatu ikasietan. Ez. Bueno, ez ari... Nahiago beste oseo egin. Osa, nire pasioa da moda. Osa, diseño de moda nahi ikasi. Ba, inun kortxo bat joskuntzana. Eta batzut duan nire arregletuak egite ditut arropakin. Nire txalekoetan egiten ditut. Bai. Zapak jarri edo, bueno, nahi dut. Eta txikitan egiten ditun, ba, ondo marrasten nun, eta marrasten ditun, ropak diseinatzen ditun, eta marraskiak egiten ditun. Eta marrasten jarraitzen duzu? Batzutan, baina retoma ben berkot. Ni tatuajak marrasten ditut batzutan. Ah. Bai, lagunei eta olakoa. Oso. O bozetoak egiten ditut. Tatuatzen duen pertsona, ja... Hori ez zaila da, tatuazio. Bai, bakarrik ideiak marrasten ditut. Pero ja, nik usteot elkarrizketa oso interesgarria esan dugula, eta gai asko ditugula aman komunean. El complejo hiruburuz hitz egiten, zeintzuk dira zure komplexuak? Bua, ba, nik asko duk ditut. Osa, txikitan nekan txorrada batzuk dira, baina txilborran komplejoan nekan. Bai, bai, osa, bai, eta inun pirtsina, txilborra disimulatuko. Nero beste komplejo bat da, eske esaten baet, fija bengo ya jendia, baina, bueno, berdin du. Hankak oso argala askatela, eta gero jendiak esate gute, nahi egutela hankak argala, nik nahi egutut lo diago, baina, bueno. Konfiantza asko transmititu hit, zeba, azkenian nire komplejoak esan dizkiot, eta beak nahi, eta ambiente segurtasun ambientian egon naiz. Asko gustatu zait, Kristina ireki denean, komplexoak esan da, guazan jolaz bat egitera. Venga. Bueno. Markatzaile erotikoa. Zukaldariak gonbidatuari azalduko dio zeintzuk diren beraientzak gorputzeko bost gunerik beroenak. Punto bakoitzean markagailu bat jarriko dio. Otsa, bal. Iska bat urduri jarri naz jokuan. Nahi egon un beste joku bat. Hauek izango dira igual. Bai, nahi ikustu behit. Bai. Lehenengoa, begira dan. Jarriko ditut. Bale. Begira da azkenean, ba, lehenengo biztakolpea da, eta sentimendua da azka. Eta bigarrena, herri farrian. Barreri gabe ez dezer egongo. Hori egia da. Aho poli bat ebukitzia. Bai, eta azkenean be erotikoa izan dezake. Bai. Osa, seksu harremanetan, barre egitea ona da. Iru geratzen zaizkit. Ba, burlarra. Euski. Ja, igual, zona batzuk ukitzea
igual así eran, baitza jo gustatzen edo... Baina, un día gustatzen eskizu. Ah, ez da un día edo txikia, ez da tamainaren arabera. Markatzaile garrantzitsunak falta zaizu, dala bihotzekoa edo buruko markatzailea, ez bakarrikan fizikoki. Hanketan jarriko dizut? Ba, justen ere hankak. Berdina, argalak edo lodiak edo luzeak edo motzak, erotikoak dira azkenean. Gaina jokuan, justu hankak aurkearetu ditu nire komplejoa diala, eta hori guztatu egin zait. Eta azkena, ba, ipurdian jarriko dizut. Ez da tamainaren arabera. Da, ba, gorputzaren zati polita delako. Begiratu nola bukatu duan. Ni oso guztera egon naz, eta uste dut Kristina ere oso guztera egon dela. Nik zase ikusi dut hor. Apa, Nixo! Zerlando da! Ke pasa? Hau pa, imo, txe! Txipa neuze, zer moz? Ezan, ondo, oso ondo, joe. Ez kauso jatorra da, eh? Zer zin ez zuen, pues? Zer oze ikutu dut. Opa! Bai, bai. Zuk be de gorputzeko atalen bat edo... Atalak, pluralian. Ruralian. Esa jozu. Bai, xili-xili, baino indezu. Agian ez dain lotxatia esaten du moduan. A ber, ikerrek esan du zerbait ikutu dela, baino nik egia esan ez dut sinisten, eta gainera gauzak poliki-poliki egin behar dira. Jokuren bat egin. Ah, joko bat. Bai. Ah, joko bat izan delako. Eta orduan, ba, bueno. Bai. Bueno, a ber, argi dago ikerrek esan du moduan Kristina ikutu dula, baino ez dut uste izan denik bera naizunik, baizik eta jokuaren rola jarraituz. Aizu gozo bat egingo dugu. Honek temperatura behar du. Bale, alzean. Bitartean itzor. Bale, venga, bale, oso ondo. Zer egingo duzu? Esan. Zer, aholko bat emadok azten bateko? Hoxe. Ba, lase egon, zu lase egoten zara. Eta ez egin gauzesko. Denuntzako. Gero arte, sorteon. Bueno, a ver, ari itzor dura doa, sortea, nire adizkida dago, baino horraino. Bueno, nahi nire txanda, nire itzor dua, eta aldudan guztia mango dut. Kaixo, Kristina. Kaixo. Zer moduz? Ondo, eta zu? Ondo, bai. Zer moduz dagoen zer aleno? Ondo, bai. Bai, pixka nervioza baina, azken nire guztan. Bueno, nire betu zabe. Bai. Bueno, nire pixka turdu dira nago, baina, bueno, segin. Ez da notatzen, lez. Ez da notatzen. Segin, bai, gure nengo topa. Bale. Zer gatik anegiten dugu topa? Ba, gure gatik eta olako zitagiago gatik, ari bidez. Bale. Asko gustatu zait. Zer, eta zer moduz, kidez, kontatu jazu. Zena esun kontatzea? Bola, zer moduz, zer piazen duzu mutiko batean, o... Zena esun objetiboa, o... Nire objetiboa da, mutil batekin konektatzea, pertsonatatea eta aktitudia, obe, osea, importantiena da, eta... Konektitxua bai? Eta nik sentitzea, nik importantzea zailola, nire eta arduratzea ala... Eta baloratuan azu sentitu, ez? Bai. Egunero lortu garen zer bada, orduan hori bermatu barko da. Bai. Eta ze, haibiz, mutilu ezela zure prototipotan sartzen naiz? Bai, behi polizia dazkazu. Gaina morenua guztuzea eskit, eta ni zureian. Bai, egia esan da, nahiko neska guapazea, jatorra. Nahiko, bakarrikan. Bai, ez guapazea. Jatorra zea, begi oso politak, irrifarra ere polita daukazu, hori garantitxoa dela. Eta berez ez daukat prototipo zehaz bat, baina sartu zaitezken ere prototipo barruan. Asi, horregatik oso ondo. Eta zu, ze zandezu, zehala entrenadore... Bai, entrenatzea pertsona naiz. Eta nola sartu zeinan... Bueno, bai, kasi nun grado bat kirolarena. Eta, bueno, nintzen gimnasio batean lanean, hor bastantik kasi nun. Eta horrein agoia udaletxeko, donostiko udaletxeko gimnasioetan lanean. Eta oso guztu legia esan da. Egiten ditut TRX, Total Body, GAP eta Spinning. Bale. Ba, bitu ni GAP, usted, que... Beharko zen nuke, igual pixka. Bueno, zeus ere egin dazake gugula, sai. Rutina bat ere egin dituzuke, eta asike horregatik ez dut. Dietak eba egiteik duzu. Bai, asike hori. Ariz nahi desunean, pes nago GAP egiteko, zurekin. Eta ze, bago joku bat ozio zer jolazteko... Bai. Zer egiteko? Venga, jolaztuko dengo dugu. Jolaztuko dugu joku batera. Baldintzapean. Gonbidatuak egoera bihurriak proposatuko dizkio zukaldareari. Zukaldariak egoera horietan zer egingo lukeen azaldu beharko du. Galderak hau zapietan. Bale, osondo. Venga, erkintu dien. Zer egingo zen nuke, zurekin larrua jotzen ari naizela, beste batengan pentsatu duela esango manizu. Egia esan da nizuke, ezakitzen esango nizuke. Saiatuko nintzen kontra golpea egiten eta gero nire izena esaten saiatzea. Bai. Bai. Ba, nik galetungo dugu ingo nioke zer gaitik pentsatzen horretaz, a ber, ze ezaio guztatzen nitaz.
Bai, ere puntu hortan egin dezakezu. Baina molesta bingo, sigin. Bai, a ber, berez normala da molestatzea. Baina, igual egin du ez dagoelako gustura zurekin, o, bueno, hainbat galdera egon daitezke. Bai, momentuan esatia hau zitu zila, eh? Bai, oso gaizki dago. Hori, igual beste batian esan, zeba, sinceritatea da komunikatu. Bai, horretan arrazez, horretan guzti zara. Vale. Baina, bueno, galdera pixka tarraroa da. Pixka tarraroa. Bale, ba, beste bat. Zer egingo zenuke zure Espainietara gertaratuko banitz? Ba, musu bat emango nizuke, seguraski. Gerturatzen balin bagera, hori izango zen ere... Baina, bueno, ere itzegin daiteke gertu, baina, bueno. Bueno, argi dago nire Espainietara gerturatuko balit, enuke laukera galduko eta musu emango nekela. Ez da zuhori uste zuhere bai. Ez dakit, depende de ze situazioan. Ba, ze situazioan botan gaitezke, pues. Ez dakit, diskoteka batian badago gertu itzaitia eta ez... Bai, esta... ez dela kontzuten igual, ez? Horregatika, lasai. Nei guztatu zai, poliki-poliki joate, así que musu diko nahi indikan... Osa, zu lanzabitezea normal. Ez, ez. A ber, ez da lanzatzea. Oza, ere ze situazio seksual eki ezakezun, eta nola sentitzen zan momentu hortan. Zegun, horren arabera... Itzordua oso ondo junda, eta errepikatzeko moduan. Bueno, itzordua bali izan dit, Kristina Piskagai ezagutzeko, bere izkuntzatzen zuen aldea baitere ezagutzeko, eta, bueno, nik ustet zentzu hortan gustora gongela labiok, eta abertzen moduan hau. Aritz, kaixo, espaldiko! Bai, zena lan. Ez ondo guzteo? Ondo, oso ondo egia esan da. Oso guztora egon gea. Eta? Bueno, manik uste tentxio egon dela. Opa! Tentxioa. Tentxioa nabaritu duzula. Bai. Eta arek galdetu dizu, ia ze tentxio mota. Manik uste dut, Aritz, hola madabil, oza, basiko moduan ez duela esera egingo. Ez du zer rortuko. Originaltasun pixka bat falta zaio. Ba, tentxio seksuala esan nuke. Opa! Bueno, tentxio seksuala izatea normala, eh? Nik ondartzara joaten ezenan. Ere bai, izaten dut tentxio seksualak eta ez da zer pasa. Orduan, ni nire erara, poliki-poliki, hitz egin da eta ea ber. Seguro, no? Seguro zaus. Hori duritu zait, ez dakit. Bestela... Baukat motxilan kondoian nahi duzu? Ez, eskerrik asko. Ez, lasai. Igual, beinator, pixka bat resbalatu egin da. Garaia, garaia iritsi da. Vale. Utzi, nik zainduko dut hau. Bai, zaindu, bai, bai, zainduko dut. Aholkuren bat zuek jadagoeneko, abantaila daukazu irugarren azarelako, jadagoeneko badakizu, nola bai. Duan, hau. Ja, hau, pa, ekipo. Vale. Venga, bote. Agur, beñat. Hau, pai. Hau, pai. Hau, pai. Beñat. Bueno, orain beñat itzordura da, ez dut uste inora jungo denik hori. Bueno, bai, ni orain noa itzordura, pixka tene urduri, taula, ikusi batak tentsio sexuala duela, beste begiradak, ni lasai, lasai. Kaixo, zemoz. Homo, mintxe. Bueno, zuz, eh? Zemoz, ondo. Ondo, ondo. Egiten duzu lan, edo estu? Kasten dezu. Bueno, oairan erte honea izimobilidad batian lan ez, baina oain bertan hau bakarrikan modelos bezala egiten. Ah, bare, bai. Eta izta horra milan, eta publizitatea, eta nahi tizan modan diseinatzailea. Amets, bat nahi duko duzu lan, bai edo bai. Nire osa, nire markako arropa teatzia. Bai, osa, ni bezala, nik egin naiz lanetan horretarako. Bai. Bai. Lagun batekin montatuko dugu... Baina, modan o beste sektore? Jetxeak eta holako bakarrik. Osa, gaute gauza espezifiko bat. Gainera, dakit ja marka zer nahi dudan eta guztia. Beinat, itzorduan sartu denetik, segon den demora guztian, super urduri eta gaina hori transmititu egin dit. Bai, urdun egon, zeba, nik gustoko duen pertsonakin urduri jartzen nahi, zeba, nahi dena perfektu ateratzea eta buf, kristo nervioa pasatzen dut, bai. Erlazio batean ze iatzen dezu edo zer, zuretzat zer da importantina? Ni maite dutua sentitzia. Bale. Errespetatzia, bai. Hmm. Tranquilitatea matia. Ah, lasai, bai. Lasaitasuna. Zu... Bai, osea, estabilitatea. Bale. Nik oso lasaia ez naiz, baina, bueno, saiatu naiteke, orduan, ezer eza ezin eskoa, orduan, esan jazu bi gauza esaten duzuna, hau ez badauka nire erlazioa, hau ez du funtzionatuko. Osea, niretzat da hortzak. Kimik aukitzia borromentzako, osea, vale. Nik azkenia tontakeri asko egititu, eta bai tontarek ere egitia, eta ingeniozik esatera. Vale. Osea, kimik aukitzia horretan, entzutia, empatizatzea. Vale. Ah, bueno, hostia. Guazan jolastea, bale? Artu ingo eta emingo... A ver, fitxa. Vale. Rol jokoa.
Venga, va. Zukaldaria terapiara doa eta eduki duen azken sexu fantasia kontatuko dio. Onbiatua terapeuta da eta bere iritzi profesionala emango dio. Vale, ba, ni terapeuta naiz, ta, vale. Ta zu... Bai, bai, ni daukat pedrada buruan, vale, oso ondo, vale. Ta zure sexu fantasia, azken sexu fantasia konta guardiaz? Osa, ni zaitu ezer gustatzen ondartza, vale? Baino, ikaragari gustatzen zait, gauean, udan, Donostin, kontxan, argi guztia juten dienean, guztien ezu izar guztiak. Ba, niri gustatuko litzaideke asko, larroa jutzea hor, ondartan. Ah, bueno, fantasia romantikoa da. Bai, osea, a ber, daukat... Ez da, gerua. Edo kotxe batin, baina martxan. Hori ja peligrosua. Bueno, beste batek idatzen badu. Oso basikoa eta zei gustatzen, osea, ni... Pixka tradizionala dan lago naiz. Eta gero abioi batean, eko nuke. Bakizu zer den 50 sombras egre? Bai ez? Ba niri olako sexua gustatzen zait. Osea, agon egin dezaket amodilloa eta sentimendukin, eta hori ez zait importa, baina niri gustatzen zait probatzea, gauzak probatzea. 50 sombras de gay baino tradizionala lagoa naiz, osea, ni naiz rollo Titanic. Bueno, itzordua, egia esan, ondo atera naiz, posik atera naiz, zeba ikuset, igual ez begiradak eta ez olako tensioa, baina ikuset receptiboa zegola, eta usteet posik atera naiz, zeba usteet lortuko gala, berakina faltzia. Ba, baina tekin ondo pasaet, egia esan da, eta gainea hasieran zegoen urduri, eta gero soltau eginda, eta guztau gintzait norbaitei segurtasun hori ematia. A tope. Neska bat hitz egiten badu zure lehenengo zitan sexu harremanetaz, jazta. Bai, eh? Jazta, pimpa! Bueno, egia esan da usteet, Kristinak bainatez parrindula, ez berarekin. Oso desberdina dela. Zauzki zer iburuz, ba. Hori da, ba. Nire sexu harremana nola gustatzen zaizkidan. Eta bereak? Bereak, pues ez dit esan, pero nik jarri... Baina nik esan dio nolakoa gustatzen zaidan, eta ez dit ezer esan. Ez dit ezer, ez ez? Baina hori hona da? Bai. Sexu ez dit egin ondo, baina bainat. Nire itzordua sakonagoa izan da. Minutu bat! Alkohol guztia joan da! Nik ez dakit, eh? Baina ben... Dastatu duzu, dastatu pizka bat. Dastatu. Ea alkohol guztia joan zaizun, ze karo, hor bota duzu ardoa, koñaka... Eta gura, ben. Eta, ondo? Ardo zaporea dauka. Ba. Nik uste dut untxia jaten badu... Moskorra alterako da emendigan. Ada betxu zen olako dekorazio polita egiten ari. Kusiatu, eh? Erra, eh? Zaiatzen aiz. Txukuna, itxurak ere badu garrantzia, eh? Bai. Bon, azkeneko minutua erabiliet platera polita jartzeko, tomatak bere lekuan jartzeko, eta perrexiai, buelta bat emanez, platera txukuntxu guztu. Peñat, saltxan, saltxan esan du, eta zuk saltxabentzat jarri duzu, eh? Hombre, noski, bestela, eske, hori, untxia saltxa da bere sekretua. Eta zu saltxeroa zan. Oh, noski. Saltxa nire sekretua. Zeba, ni usteet ez dute inoiz esaten ze gauza botatzen diot guztia behintzatez, esaten izut basikua, eta gero ja nik esperimentatzen dut, eta usteet horretan ona ezela, eta punto delortuko ditu gala horretan. Bost! Bono! Ba, bote! Ezen du! Iru! Bi! Bat! Denbora! Amaitu da! Txalo bat merezi duzuelako! Nire presentazioa ikusiat eta pixkat hola geratu nahi, zeba saltza nahi nuen pixkat likidoagoa, zeba berari gustatzen zaio, eta baina, bueno, hala ere saltza oso ondo atera zait, eta orduan horrekin pozik nabil. Auta gero, nik izango nahi zen nire etxeko txofa, osea, krokumezi ondoren eta untxia saltzan, gabonetako menua badakat. Bo, nire platera ikusita, untxi xerra finakin ditut, patata bat jarrita gainean, horren gainean tomate txerri bat, eta plater simplea, eta oso goxua galdu zait. Ni uste dute honetan ez dute... Ez nahi zondo geratu ez. Ez. Ni nahiko gustora gona izabia sanda. Haupa, Kristina! Untxia! Bai. Bueno, untxiak, hemen! Kamin sotz. Kristina, untxia saltzan eta lehenengo aukera zuretzat da. Ah, bale. Haupa! Zuria, butel. Polita dao.
Kantita de gutxi zeba, nik asko jaten, baina oso polita jarri. Osa, berez, polita tera zait, espero edo gustatzen zan, ez dakit. Bai, niru gustatu zait asko, eh? Benetan, gustatu zait. Zura oso ona, baina berza polita. A ber, a ber. Besua dago? Ondo dago. Ba, nekin gustatu gozitza, jola, nire gustatu zait probatu danean. Eta hori ez duzula erabili termanusa, eh? Osa, a ber, a ber, a ustet. Zeita erdi. Zeita erdi. Ui, aia, txal! Bueno, peiago espero non, eh? Bai. Bai. Bigarren hau, zuretzat da, Cristina. Zuria, eh, ez? Bai, bai. Baskiak ikusten badira, bai. Ah, bai. Hala! Honek untxien forma daka. Bai. Bestia polito da, baina... Honek esango genuke... Saltza daka... Hori, tradizio... Bai, tradizio... Nalagoa edo, ez? Bai. Saltza badauka... Ordua gustatzea, mesa, eh? Jarri ikuela ere, bai, ez? Bai. Bai. Gozioa dago, man, pixikat sosua. Sosua. Gatz gutxi. Ez da gutxi bota dio dala. Ez que diot bota. Zaztik, zaztik, zaztik. Bai. Bueno. Aunque sosua. Igual sei. Sei. Este sei koma boste igual. Sei bat. Sei. Ah! Bueno. Bueno. Gutxia hona segon. Baina, gero saltza, ba, igual hor... Zeo ze, falla dit. Irugarren untxia... Zuretzat da. Ah, pinta hona daka. Txura. Bai. Ondo hasi gara. Probatu dezute zuena? Bai, nik probatu. Ala, nik ez dut probatu, nire, tio. Ez dut probatu. Ez. Ze tomatia ze guztatzen. Ez dut guztatzen tomatia. Ika bintzatz, tio. Hau pari. Zer. Hau ondo dago. Bai. Ondo. Honek zazpi bat. Zazpi? Bai. Oh, bai, jode! Hau bai. Jode. Zazpia niretzat primeran datorkit. Gozozalea zara, postreak gustatzen zaizkizu, edo ez? Bueno, depende. Berezia zara horretan ere. Bai, oso berezia. Ia beti berdinak eskazitun. Joango gara, postrearen bila. Venga. Nik uste txokolakata guretuko dula. Nik espero eta esetz. Ni nahi hauet nata edo lako zero. Kokoa edo zeo zero lakoa. Erugarren anaz, baina postrean fijo, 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 lehenengoa jarriko nazela. Bueno, orain postrearekin saiatuko naiz lehenoko notak igotzen eta horrela berarekin afaltzera jotea. Nire postrea ez da tipikoa, orduan uste probatu duenik, orduan horrekin jokatuko dut, eta espero dut ondo joatia eta ea irabazi dezakedan. Aurkezpena, kantitatea eta saltza kontuan hartuta, Beñatek jarraitzen du markagailuan aurrea hartuta. Postrearekin azken aukera izango dute sukaldariek. Beno lagunok, azken txampan gaude, eta Kristinarekin afaltzera joateko azken aukera izango duzue postreekin. Bai, venga. Txokolatea gustatzen zaizu. Bai, asko. Baina txokolatea urtua baldin bada. Ez zait gustatzen, nire daukat bakarri kolorea. Na, buen, ez da gutx. Con leche, eh? Ondo, ondo. Gauzatxo bat, badakizue bost minututan, zuen postrea platerian jarri behar duzuela, baina Kristinak ekarritako ezkutuko osagaia, bai alabai sartu behar duzuela. Bai. Zer izan daiteke? Oso erraza jarri izue eta zeke mutiak. Bakizue, espabilatu. Ni espero dut fruta izatea edo lako zerbait. Fruituak. Fruituak. Nik txokolatea dela seguru, ge? Zure postrearekin ondo datorrelako, ez da? Izan leke, bai. Jakingo dugu zarte? Bueno, irekiko, eh? Venga. Joder, ez negaina. Ez negaina da. Gaixi, nire posterakin gaixi. Ba, ezu, ba, irudimena erabili beharko duzu. Ja erabili ditu plateretan, ja bukatu zait. Ja bukatu zait. Aritz, zer esaten diazu? Bueno, zeo zer egin daiteke. Nik uste dut ondo. Eta zergatik aukeratu duzu ez negaina? Ba, oso goxua dago eta tradizionala da. Erreza jarri zuet. Erreza da. Bueno, ez dakita, ari favorea edo egin diozun Beñati. Bai, baina, bueno. Edo ez. Na, etorri gara, hau edi, irabazteko. Irabazteko. Ba, irabazteko azken aukera daukazue, horrein, ba, eh? Bost minutu izango dituzue. Agurre esan beharko diozue Kristinari, edo gero arte. Zuetariko baten batek berearekin afalduko baitu. Han itxarango nauzu, ez da? Bere ala joango naiz, vale. Eh? Gero arte. Agur. Aio, aio, aio. Berearekin itzin behar baitut. Bueno, launok. A ver. Kristina Badoa eta zuek zuen postrea erakutsi beharko duzue. Etxetik ikarritakoa. Donostiatik hasiko gara. Aritz. Jaso kutxa. Ah?
Zer daukagu hor? Ba, kokozko brownie bada. Kokoz, egindako brownia. Bai, pixkat arraroa ez da oso ohikoa. Ez. Nik usteet ondo geldituko zaiola, así que zeu zer egiten zaitu. Gori buskagat, koko gustatzen zait. Kristinari gustatuko zaio? Ikusi. Pero dugu. Espero dugu, baiet. Seguraski esne baina nahiko erreixartuko dut, albo batean jarrita eta hori untatuta horrekin listo. Ikusiko dugu hemen Ikerrek zerrekarri duen. Iker mesedez jaso kutxa. Gazta tarte, korri dut. Da, gire hori zira dagoela, eh? Oso ondo dago ina, eh? Eskerrik asko. Hau zergatik aukeratu duzu, zuri asko gustatzen zaitzu blako, edo? Ni gazta... Asko, eh? Bueno, hori ere... Kristinari be. Kristinari ere gazta gustatzen zaiola. Igual aseguratuta ez, lakadat lehenengo postua, baina... Bueno, oza, hori puntuak gire, eh? Ikus ezagun bainat, zer ekarri duzun jaso kutxa. Hortxe ba... Zer daukazu hor? Ba, nik egin dut, Brasildar kokadak. Nire amak txikitan egiten zian, ohitura handia dago egiteko. Baino, nire ama egiten duen bezala ez dut egin. Zer ba, ez dut laberik etxen. Eta orduan egin dut, invenzio bat. Ah, bueno. Sortzailea zarenez? Hori da, hori da. Netan. Bere erara, eh? Zure erara. Brasildar kokadak, bueno, benetari daukagun. Bai, bai, zerbait egingo dut esne gaiakin, hola, politxak eratzea, igual, pues, bihotzen bat, elo olako zerbait. Azken, aukera, Kristinarekin afaltzera joateko, kontuan hartu. Venga, bale. Adi, zukaldariok, iru, bi, bat, lapikoak zutan. Kristinaren gananoa, berarekin hitz egin behar dut. Bale. Bere ala nator. Nik uste hot, Aritz edo ni aukeratuko gaituela. Bueno, bigarren honetan ni aukeratuko nahuela usteet, konexioa eta tentsio seksual ikusi badako. Horain ez daukat hain seguro irabaziko duanik, baina, bueno, espero dugu baietz. Apa, Kristina. Apa. Ezu, Kristina, konturatu zara azken txompan gaude. Ja. Zuk ere beste erabaki bat hartu beharko duzu. Gehien gustatu zaizuna, zein den, jakin behar dugu. Nondik hasiko gara? Ba, Iker erritoit, zanditenean, seksualitatea nahi zuela estudia eta hortan egin lan. Eta feminista zela eta olako pentsa modua eukitzea. Eta gustatu zaizu? Bai, interesgarria ez iruditz. Oso ondo, oso ondo. Begira, sorpresa bat izan duzu, berarekin ditzen ondoren. Beinat, nola ikusten duzu? Ba, beinat, oso jatorra da. Baina komentario batzuk matezun pixka umila esango bezala. Ah, bai. Bai. Ez da, ez duzu bentsat oso heldua ikusten edo, bueno, tira bat. Eta gilditzen zaigu Aritz. Aritz? Aritzekin zer moduz? Ba, Aritze bai oso jatorra izan da, oza, irurakin onde hon naiz, eta gaina Aritzek kirol zalea da, eta hori atentzia da ditzei, zeba, nik kiloran atentzia. Zuri ere kirola egitea gustatzen zaizu. Eta rutina bat baka jartzia, eta dira. Ah, berak proposatu dizu ja dagoeneko errutina bat egitea, eta hori. Bai. Nik mugikorra utziko dizut, hemen badakizu zer egin behar duzun, gero jakingo dugu zure erabakia zein den. Afarian. Bai. Postreak, orain. Bai. Zer egin duten, banoa. Gugu easkan. Gero arte. Agur. Agur, Kristina. Itzorduan hobeto ezagutzeko aukera dukidet, eta biren artean nago entxe bertan dudan. Kaixo. Kaixo. Azken segundoak, bost, lau, iru, bi, bat, eta launok, denbora, amaitu, da. Ara, egin duzu ella. Egin dugu, bai. Egin beharrekoa egin duzu ella. Alea jata ez. Bai. Azken aukera izango duzu Kristinarekin hitz egiteko. Nola? Bueno, ba, zuen postrea, zuek aurkestuko dio zuelako Kristinari. Berarekin hitz egiteko, azken esaldi bat esateko aukera izango duzu. Onda aprobetsatu, eh? Bai, bai, noski. Bueno, azken aukera honetan, nik uste Kristina nerekin etorriko dela, aukera honen naizelako. Piskat beldurrekin, baina, bueno, nire esaldia izango dut, pentsauta deuket, orduan nik uste esaldiaekin momentu magikoa lortuko dugala eta aurrea horrekin. Ni nahi dudala 32 urtekin, pues, a ber, independiente izan diruarekin... Olako zerbait egingo dut. Olako zerbait? Bai. Eta zu? Bai, bai. Ba, bueno, itzegin dugu kilolari buruz, orduan orko arloti jungoa piskat. Eta Ikerrek zer egingo du? Bere hilearekin jolastuko du? Agian, agian. Beraz ezakin nondik joan gaden? Bueno, a ber, ikusiko dugu. A ber, a ber, zer ezaten duen, hori da. Aizu, telebistan zea ondo ateratzen. A ber, gira, Ikerrek zen da, entzun, entzun.
Zena zauz? Ondo, eta zu? Ondo, eh? Bueno, ya azken platera. Azken platera eta azken esaldia. Eta azken esaldia. A ver, a ver. Bakearen giltza sexologia dela esan dizut lehen. Ta zuzera nire bihotzaren giltza. Así que pres nago zurekin bizita bat elkarrekin izateko. Eskuntzeko esango diote nirekin. Hola, esaten badite, hola. Eskuntzeko! Jo, ez. Ez eta diozu. Itzi zaita aljeart. Ah, bai. Bai, bai. Merdin. Agur. Agur. Zuk uste duzu romantizismoa gustatzen zaiola? Bai. Nik uste bai. Puntu hori bauko la pixka bat. Bai. Badauka, baino, ez? Kursi egia izan gabe, nik uste. Ah, bai. Iker izan da purbal kursia. Pixka bat, igual. Baina uste, daukala puntoa, eh? Txokolatea bezala oso gozoa izan naz. Romantika naiz, baina pixka pastelosua da, osea, pasaitea. Honek esan du gozoegia. Bai. Gozoegia. Izan bai, dela. Iruditu zaik baietz, baina, bueno, igual... Baina, igual hori gustatzen zaio. Bai, bai, batek daki, batek daki. Batek daki. Bueno, gozoa ez dakit, baina... Beñatek egingo duena, oraintxe bertan ikusiko dugu. Badator. Zer maguz? Ondo. Nervioso, baina ondo. Bendika, nervioso. Bai, bai, eta, bueno. Bueno, lehen esan dizut hori, hogeita hamabi urtekin ekonura izan independentzia ekonomiko handia, eta, bueno, nik esango dizula, zuk nirekin dutzen batzea, berdin zaidala independente ekonomikoa, zeba, zurekin dena duket. Oh, bai, izkarekaz. Bai, zuri. Bueno. Agur. Estabilidade, egonkortasuna eskintzen dio. Esaten ja, hipoteka, semiak eta dena. Baina, honek egiten dio nada, egonkortasun ekonomikoa eskintzen dio. Esaldia bota ez, eta ni uste, gustatu zaiola zeba esan dit kemono, orduan hori puntuak lortzen ditu, orduan oso ondo bai. Baina zer esan diozu? Berari ez zaiola dirurik faltako? Ez, berarekin ja niri berintze dela dirua. Ja maitasunarekin ja nahikoa daukazula. Bai, ni uste. Oso ondo. Bai. Txupe dato. Eta honek zer esango dio? Ondo da du. Ondo. Ondo. Jazkeneko... Ba, jazkeneko txampa gertzen moguz dejoan dena. Yeah. Bueno, esan barra izuna, ez dakiz erratuko den. Baina, bueno, gertatutakoa gertatzen dena. Espero dut rutina bat egin dizazuk eta, bai? Kiroleko rutina bat. Bai. Eta zuk horren truke, ba, maitasuneko rutina bat ematea. Ba, maitasuna rutina bat, ba, kirola egingo dutela, gero paseatu. Eta holako zeo zer, ba, polita sortzea eta beste egun betan ikustea. Vale. Vale, son da, pues. Vale, bueno. Kusika, vale? Ber arte. Aho. Zose berezi ere izan behar da, hor barroan. Bueno, nik uste dut esaldi horrek gustatu diola, ze kirola arloan murgildu nahi du, eta maitasun arloetik baita ere. Maitasun errutina. Bai, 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 zeinatu barko, gara, abertzer muti joan. Hori da, joder. Asi que, bueno, azkenan lan aien dugu, abertzer horrein zer gertatzen den, eta listo. Kristina. Kaixo. Bena, galtzen dena da, ez? Bueno, a ver, asienengo da, asienengo da, ez dakita. Bueno, tira ba, aurkezpenak egin dituzte. Bai. Zer moduz? Oso ondo, bakoitzak bere estiloan, ez da? Bai, bez estiloa. Oso ezberdin jo dira, eh? Oso ezberdinak dira. Hori da hobeto, niretzat, eh? Bakoitzak. Bai, joe. Kristina, hau zuretzat da. Bale. Nik hau entzotzen iria, eh? Zuretzat. Zer da? Bueno, nik ikusten dut gauzatxo bat, dagoeneko. E platanua daka, no? Bai, eta platanoarekin ze forma egin du? Bihotz bat. Bihotz bat. Bihotz bat zaretzen ditzen? Bai. Oh, ze kuki, eh? Bai, eh? Ze kuki, eh? Eren ingredientia. Ah, ez du gota. Ez du gaina. Txokolatian. Agian, txokolatearekin bat egin du, ez negaina eta txokolatea bateran astu ditu. Ez negaina txokolatean, bai. Txokolatearekin nahkutzu, ez? A ver, ze esaten duen... Kokua daka. Hori, kokua gustatzen zaizu? Bai, asko. Abai! Bai. Impresionante! Baina, bai. Bueno, jazta, joan zaitezte etxera, jazta. Jode, jazta. Gustatzen zaio kokua, tio! Ja, tanek, kokua daka. Hostia, gira, hori, gira. Puntuak emateko, orain txabertan txartela emango dizut eta hemen idatzi. Zazpi bat, jarrituko du zazpitan. Bai. A ber, gehiago ez. Ba, ez que primeran, osea, esan duenean gustatu zaiola kokoa, esan dut, ba, niria da, na, nik irabeziet. Hau zuretzat da, Kristina. Zuria. Ah, niria. Oso pinta hona daka. Itxura ona. Kolore polita, ez da? Bai. Marrubiak gustatzen zaizkizu? Bai, asko. Bai, eh? Bai. Usted postrean izango gula, Cristo, bai. Kompetentzia. Ba, oso goxua. Oso. Vamos! Opa!
hartu arnasa, eta puntuazioa. Cristina, hau, amar bat da. Cristina, hau, zuretzat da. Jarri dio, tola, a ver, zer moduz. Espera, gustatzea. Jarri dio zu, goin, gainin? Marrubi bat. Bai, ah, marrubi vale. Olako. No, no, nik uste dut zalantza asko dauzkazula. Jaro, honen arabera, oraintxe bertan idatziko duzun zenbakiaren arabera, zuk zeuk erabakiko duzulako. Vale. Zurekin afaltzera nor joango den. Bederatzi edo zortzi. Ikusiko da. Dale. Porque amar es... Atzera bueltarik ez dagoia. Ai, ama, eta oraindik ere beste erabaki bat hartu behar duzu. Gehien gustatu zaizuna zein den, argi dauzkazu gauzak, edo oraindik zalantzak dauzkazu. Batek sorprendibin. Abai, eh? Arritu egin zaitu batek. Ikusiko dugu? Bai. Afaltzera doanarekin bat egiten ote duzun ala, ez zortean maitia. Bale, eskarrik asko. Azkeneko esaldian ni uste, klabo, behin dira dela, demostratu dara daukada nire puntu romantikoa. Nik uste dut, nire esaldia. A, eso, esaldia da, nire iritsi zait, iritsi zait. Bai, bai, no, a ber, nire iritsi zait. Nire pixka kursia iritsi zait, baina, bueno, polita izan da, polita izan da. Kursia batuta? Aritz, kursia, mesedez, ikasi zerbait. Baina, bueno, gimnasioa, kilola eta maitasuna kartu ditut, así que... Ari Itziker, mi esker etortzagatik, benetan, eta, bueno, ondo, pasau! Ei, Beñat, ez daukazu dena irabazita, ze mugikorrean ez dakigu nola gertuko den. Ez dakit afarian egongo nazen, baina nik uste dut mugikorrean segur nagola. Kristinak bere ala jakingo du nork lortu duen bere gustua limurtzea eta gehien gustatu zaion sukaldaria zein den ere, aitortu beharko dio afarian. Batekin goaldute. Beti hor zai, peri hor nahi, destuta hor nahi, negar malko bat ustutzeko erez naiz gai. Beti hor zai, peri hor nahi, destuta hor nahi, destuta hor nahi, destuta hor nahi. Geldirik nire zu. Keixo. Zemuz. Ondo. Bintxe. Ai, gentze eta aile. Ez zer, ez. Mira, guapa biak. Ata, lore sorta eta dena. Lore sorta, ez. Zer ditzen lore sorta dena. Taio, ba. Polita. Ba, ez, bueno. Ba, kriston taio polita izan da, baina leheno esan de eta... Kontu baneu gehi ezu? Ba, bomboia falta. Bomboia, ahi, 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 kontezken falta. Kristinaren gustua erabat limurtzea lortu du Beñatek eta 21 puntu eta erdi eskuratu ditu guztira. Gertu geratu zaio Aritz 21 punturekin eta atzean Iker 19rekin. Uste zen un zuk izango sinala? Ez. Ni uste nun beste izango zen, beste bat izango zen. Nik eske nik ez naiz oso ona harremanetan, jartzen naiz nervioso. Zer, ikusten zu pixkat urduri, ez? Bai. Eginat pixkat urdura hau. Kaixo? Kaixo. Kaixo, zorionak. Mila esker. Loreako paritu izkizu. Zeo paripolita. Detaile txikia. Oso ondo, oso ondo. Bueno, ba, zorionak irabazi duzulako, baina orain jakin behar dugu. Kristinaren erabakia zein den, eta erantzuna... Hemen dago. Bai, bai, aquí. A ver, tu cada altero no izan da, baina a ver, orzo, orko plate da, ben, benetan erakutsi balko nola da, a ver, zer de daukan. Zuetan nio gongo gara. Bietako bat, bai, nik usteet. Sorteon. Ba, ez, ja, iritsi nahi zone daño, ja, listo. Hori da, afariaz gozatu eta euskalo. Hori da. Zer gertatuko den. Hori da. Entonces, bikote, gerarte aio. Bueno, ba, zuk ustezu hemen barruan zupe gongo zehala. Ez. Zer gaitikan? Zeba, sartu zarenean Platon, Iker. Eske Iker da super lasaia, eta zuk esan duzu gustatzen zaizula. Tipo lasaia eta nina iz peraktibo pixa. Osa, hor ustezu gongo ala Iker, no? Bai, bai. Bestea, zu ez... Daki ez da, daki ez da. Zeka pollo, joder. Bira horak utxe barko jo. Ez dina bai badaki, bai. Bai, hori seguro, hori seguro. Harri gustatzu puntuak ukitzazkezula, feminismoaren aldetik eta hori gustatu zaiola, hori dut, bueno, puntu batzuk afor. Gantzketa sakona, bai. Euki da zuen, bai. Zu ez basau demen, jarretuko dugu da faltzen, no? Eski, esperientzia eraman gute etxera, noski. Bo, lagun bezala ez bale, beraz bale ino atratzen lagun bezala. Zeretu gaitezke, bai, bai. Mutiko nada. Zerra, zerretuko eta... Ke, bat! Berdin zaizu, no? Bueno, ba, guazen ikustea, a ber, zein dan? Venga, ba. A ber, nor da, guen. Nik uste zuten erartan egon goela, baina, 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 baina,
Ah, pues confunditu naiz, uste nuen izan gozera. Bizango zera bestia, no? Ah, ni izan naiz? Ah, bira. Bueno, a ver, zeu zer egin eta kegu ez dakit. Nik uste hitz egin dagunez beste zita bat eukitzeko eta, pues igual. Genial. Hor igual aurrera, tu sea. Bueno, pixkat bat gizu, a ver. Nola buena. Ay, eskerrik asko, eskerrik asko. Ez banago mugikorreko argazkian, ba, bueno, ez da, deus pasatzen, etorrena ez afaltzea, ondo pasatzea, eta horrekin, pues, tira behingoet. Mugikarroko argazkien aritz ikusi egunean oso ondo reazionatu du, eta oso edukaua izan da, ziko hori guztau egin zait. Bueno, ba, behaia eukarati dio, ze bat, berekin txordu aukietan ean, ba, konexioa handa, eta oso agustura sentitu naiz. Ei, dudatzen egon nahi ze bai, eh? Baina zurekin oso ondo nago, eta nahi entesunean dauka. Bai, noski. Zurekin oso gustura egon naiz, bakizue par batzuk bota ditugula, kuadriantzeko bat egin dugula hemen, hasi gara. Bueno, pues un huevo chin chin, ea fari honetan egiten duen kimika gehiago eta a ber. Egin dugu topa, a ber kimika gehiago sortzen afarian eta ikusiko dugu. Etorkizuna begira, pues ondo, osea, pozik, lagun bat gehiago egin dut, orduan primeran.